2025 otsailaren 23an hauteskunde federalak izan ziren Alemania, eta panorama politikoa oso zatituta geratu zen. Alderdi bozkatuena CDU-CSU izan zen, eskuindar partidu politikoa, Friedrich Merz buru. Botoen 28,6 eta 208 eserleku lortuta. Hala ere, ez du gehiengo absoluturik lortu, eta horrek gobernua osatzeko aliatuak bilatzera behartu du. Emaitza horiek aztertzeko Carlos Martínez politologoak Leioan egindako hitzaldian egon ginen. Hitzaldian hauteskunde hauek Alemanian inflexio puntu bat markatuko dutela airezu zuen. Carlosek botoen banaketa eta eskuin muturreko gorakada arazo larria izango dela Europan adierazi zuen ere. Alemanian AfD partiduak 152 eserleku lortu zituen, Europako polarizazioa islatuz. Alemaniako hauteskundeek aldaketa nabarmena eragingo dute egoera politikoan. Eskuma indartsuz gora egin du. CDUk 28,5 eta 208 eserleku lortu ditu. Gainera, AfDek egora egin du, 20,8 eta 151 eserleku lortuz. Aldiz, SPDek eta Berdeek lehen gobernuan zeudenak babesa galdu egin dute. Beste aldetik, FDPek parlamentutik desagertu egin dira. Horrek esan nahi du gobernua osatzea zaila izango dela. Gainera, AfDren gorakadak eragina izan daiteke Europar Batasunaren etorkizunean eta migrazio politikoetan. Laburbilduz, CDUk irabezi ditu hauteskundeak Alemanian, baina gehiengoa lortu gabe. Beraz, hurrengo asteak oso garrantzitsuak izango dira Alemaniako politikan.